Txikia, guraso batzuentzat gauza gogorrago bat izan daiteke semeak edo alabak artista izan nahi duela esatea baino, eta da artearen historia ikasi nahi duela esatea. Bai. Eta lase esan zenuen zuk etxean. Bai, gogorra da, bai, zenbide gutxi daudelako eta, bueno, aukerak murrizten direlako artearen historia ikasten duzunean, baina, bueno. Bai, bere gurasoen ikuspegitik beti ere. Bai. Zergatik hautatu zenuen zu? Konturatu nintzen institutoan asko gustatzen zitzaidala, ubi ikasi nuenean, oraingo batxilergo bi, eta pentsatu nuen, hau egiten eguna eman dezaket ni. Asko gustatzen zitzaidan, ez? Eta esan nuen, pues, ikusiko dut aber non ikas daiteken artearen historiarekin harremana dukan zerbait, eta gero, aurkitu nuen karrera oso bat horri buruzkoa. Paradosa bat, zure gurasoek pentsatuko zuten ikasketa horiekin diruarekin harreman gutxi ukiko zenukeela, nola baiteko eufemismoa erabilita, eta orain, uharteko arte garaikide zentroko diruak, nolait esateko, zu kudeatzen dituzu, edo zu arduratzen zara horretaz? Bai, beste gozun artean, baina bai, hola kudeak eta kulturalaren alderdi oso garrantzitsu bat aurrekontuekin ibiltzea da, hola da. Bai, oso diru gutxi mugitzen da, kulturan eta artean, baina diru gutxi horiekin ibiltzea tokatzen zait. Inoiz esan didazu, batzutan artearen munduan eta dirua ikusten dela zerbait zikin bezala eta zu guztiz bestelako ikuspegia daukazu. Bai, hola da. Bueno, niri beti txikitatik esan didate, ez ibili diruarekin eskutan, ez? Zikintzen duela. Oso higienikoa ez dela. Horixe da. Orduan beti kontzeptu hori dago, ez? Artearekin edo artea metafisikarekin harremana gehiago daukan zerbait da eta ez horren beste gauza fisikoekin eta ukitzen diren eta bizi garen mundu honekin. Baina gero ez da hola, artearekin edo kudeak eta egitea, edo kritika, edo ikerketa, edo artista izatea lanbide bat izan behar du. Artistek ere jaten baitute. Norbaitek zalantzarik bazuen jakin dezala. Bai, hemen jantoki bat jarri dugu izatez. Ederki. Bidaiatxo bat proposatuko dizut. Sartuko gara Iruñerrian 15etik. Eta saihesbideko biribilgune horietan ezkerrerantz hartuko dugu orduan. Ezkerrerantz hartu aurretik, pasako gara Berriozarko auditorium horren paretik. Gero igaroko gara Antxoengo kulturetxearen paretik. Gero iritsiko dira Burlatako kulturetxea eta Tarrabiakoa, denak dotoreak. Eta hortik iritsiko gara Guarteko arte garaikide zentrora. Esan gabe doa, zentrora joan izan bagina, ikusiko genituela, Baluarte, eta Nafarroa Arena, eta Gaiarre, eta beste zenbait. Ez da, gehiegitxo? Bai, gehien bat, bueno, 2000-garren urtearen lehenengo hamarkada horretan, eraiki izan zelako lan neurrigabean, ez? Gero sartu ginen olako krisi sakon batean, krisi ekonomikoa, eta hor burbuia inmobiliarioa erakutsi zen, ez? Bazegoela. Eta, precisamente hori hor egin ziren gauza pilo bat, eraikin pila bat, erakunde pilo bat, artearekin eta kulturarekin harremana zeukatenak, kulturetxeak adibidez Nafarroan, baina bueno, Europa osoan museoak eta arte zentroak barra-barra egin ziren, eta hor begiratu behar da, ez? Ze politiken barruan egin ziren, eraiki ziren horiek, ez? Eta ikusten dugu, berehala ikusiko dugu, kulturpolitikak ez daudela. Gogora datorkit, aipu bat, Mario Gaviria soziologoa zenak, garai horretan gutxi gora bera, esan zuen gure gizartean adrilua jangoikoa zela, eta eraikuntza erlijioa, eta arazo bat genuen aldiro, horretara jotzen genuela, erran nahi baita, osasun arazo bat, osasun etxea, kultura arazo bat, edo kulturetxea, edo museoa. Zer iruditzen? Iruzkin hori edo analogia hori? Bai, aztatzen dugu guztiz, bai, ze gero pentsatzen duzu ze profesionalek eta ze politikek eta ze programak beteko dituzten eraikin horiek eta hori ja beste batentzako guztien dute beti, ez? Eta nik bereziki kulturan gertatzen zaigun zerbait hori da, ez? Pertsonek ateratzen dutela lan aurrera. Eta inoiz ez da pertsonen gan pentsatzen, ez? Ze pertsonek lan egingo dute horretan, zenbat, zertan. Zergatik, ze diruarekin, hori ez da pentsatzen. Izan ere, honek guztiak badu harremanik Guarteko arte garaikide zentronen sorrerarekin. Udalaren ekimena izan zen, udalak eraiki zuen, etzegoen eraiki zutenerako, etzegoen sintonia honik udalaren eta Nafarroako gobernuaren artean, eta finantzazio hori gabe geratu zen, eta ia hutsik. Bai, bueno, hola izan zen, eraiki zuen, udalak ez zuen aurrekontuetan, aurreikusi zuten lehenen urtean funtzionamenduarako partida bat, baina aurren urtean ja aurrekontua zero zen.
uharteko zentroa kudeatzeko. Orduan, ordutik aurrera... Orduan, utxik, ez literalki erran nahi baita, utxi geratu zen, literalki. Bai, ez zuten euro bat ere zuten, zentzu figuratuan. Destinatu hola, kudeaketarako. Orduan, gertatu zena izan zen, ba, Nafarroko gobernuak, itxi baino lehen esan zuela, bueno, dotazio bat egingo dugu urtero, eta, bueno, behintzat, nola Nafarroko gobernuko departamentuak, kultur departamentuak ez den arte garaikidean gauza hondirik ez zuen egiten, pues, behintzat hau zeukan. Eta hor, aldaketaren gobernuarekin, nola iteko aldaketa iritsi zen, nola iteko mugarria, zentro honen, espazio honen ibilbidean, ez da? Bai, lehen esan bezala, inongo kultur politikarik gabe eraiki zen ez hau, ez, izan zen udalerri txiki baten burutazio bat, ba, gero nolabait kultur politiketan edo kultur korrenteetan sartzea zaila izan da beti. Eh? Baina bai, 2016 urtean, bueno, 15 urtean aldaketa gobernuarekin eta patronatu berria osatu zenean, erabaki zuten etzela bakarrik erakusketa espazio bat izango. Baizik eta beste gehigarri bat eman nahi ziotela, eta guk proposatu genuen proiektuan hori zen, ez? Ekoizpen zentro batean bihurtzea. Eta gu hori ez da plural majestatiko bat, baizik eta erreal bat, izan ere, Nafarroko gobernuak esleipena egiteko alako lehiaketan antolatu zuen, eta pentsatua zegoen pertsona individualentzako, gizabanakoentzat, eta zuek laukote bat osaturik aurkeztu zenuten proposamena. Bai. Bai, bueno, azken finean gure asmoa zen komunitate artistikoan, bai, edo kultur komunitate osatu horretan, ez, arte garaikidean egiten dugun horietan, dauden lan moduak erakundera eraman, bai? Beti lan egin izan dugu modu kolektiboan, iaia gehienetan, ez banako edo modu individualean, baizik eta beti kolektiboan lan egiten da. Eta, bueno, lanerako modu horiek zergatik ez, erakunde batera eraman. Eta nola sortu zen? Eta nola sortu zen ideia? Laukote hori bueno, nola elkartu zen? Elkar ezagutzen genuen aurreko ekimen bat izan zela eta Nafarroako arte garaikide eta parte hartze plataformatik elkarrekin ja lan egin genuen. Eta, baina, bueno, hori 2010 urtean edo 2009 urtean izan zen eta 2016 urte arte Elizabeth izan ere eta ni beste gauza asko egin genituen, ez? Eta bakarka edo ni adibidez amatasunean murgilduta nengoen momentu horretan eta deitu nindutenean eskape bat izan zen, ez? Zure alabak ezagutzen ditugu eta esan dezakegu artelan batzuk direla, beraz arte proiektu batean buru belarri sartuta. Ba, egia da, oso murgildutan nengoela, alaba oso demandatean eukala, eta esan behar dut zerbait ies egiteko, ez? Edo beste zerbaitetan pentsatzeko eta proposatu zidatenean eromen utxa iruditu zitzaidan, baina zorgatik ez guazen hau egitera, ez? Eta hasi ginen proiektu horrekin lan egiten. Eta inoiz kontatu didazu, uste zenutela etzela aterako eta horrexegatik oso proiektu ameslaria egin edo prestatu zenutela. Azkenean atera zen eta ametxetik lur hartu behar izan zenuten nolakoa izan zen prozesua. Bai, esperimentala guztiz. Osa, ametxetik lurrera, ez da? Kontu lurtearragoetara. Bai, bai. Esperimentala, esaten dutze, esperimentu batean bizi gara, orain dela 5 urtetatik, eta behintzat beste bat emango dugu honetan. Eta lehenengo gauza ameslaria zen, lauren artean egiten genuelako zuzendaritza. Ez bakoitzak gauza batez arduratuz, baizik eta lauok alde bat, aldi berean, ez? Egia da nik lanaldi osoa daukadala eta besteek erdia, baina zuzendaritzan erabakitzen den guztia lauron. Erabaki kolegiatuak dira beti, bai, ezta? Bai, guztiak. Eta, bueno, gauza praktikoenak ez, baino la estrategikoenak noski baiet. Bai. Akaso, jendeak okatzeko komenikoa esatea zeintzu zareten zuzendaritza bai. Kolegiatu horretako kideak? Bai, Betisa Ojanguren, Elisa Arteta, Nerea de Diego eta ni. Laur. Dago. Bi artista, bata ikusaz entzunezkoen artista, Nerea de Diego, Elisa Arteta gorputzarekin lan egiten duela esango nuke, eta Betisa Ojanguren arte ezitzailea da.
Zuke artearen historia ikasi zenuen, baina gero zure gurasoen zorionerako kudeaketan masterren bat ere egin zenuen. Bai, ezta? Bai. Bueno, masterra ez, baina bai beti ikaspenak beti ja eraman ditut horra bai. Baina zerbait egin zenuen, ikusi dut zure kurrikulumean bai. Baduzula alako ikasketaren bat, ezta? Bai, kudeaketarekin eta beste gradu ondokoa bai, bai. Eta euskal kultur sorkuntzari buruz. Bai, bai. Ederki, hor utziko dugu kontua. Zure gurasoak berriro tristetu dira, baina zer egin diogu gara. Serioago jarrita. Berriro, amets bat zen, eta amets horretako zezati bihurtu da errealitate, kontent zarete, egiten ari zareten ibilbidearekin? Bai, oso kontent, oso pozik, egunero, nik uste dut egunero ez bada, astero bai, esaten dugu eskerrak lagu garela, ze egin genuena, bueno, saiatu garen egiten izan da, buelta ematea ere ikin honi, bai, erabilpenari guztiz, eta Nafarroan existitzen ez zen zerbaiti hasiera ematea, bai, era ekoizpen zentro bat, artistei begira, artisten ganako jarreta edo beti fokua horrengan jartzea, ez, baien beharretan. Alde horretatik adibidez oso pozik, geroz eta gehiago erabiltzen delako zentroa, formakuntza ere aurrera atera dugulako eta baliabideak asko direlako, ez bakarrik ekonomikoak edo tresnak, baizik eta baita formakuntza asko egiten da uarte zentroan. Eta hor kontua zen, ordura arte Nafarroan sortzaileak sortzeko ekosistemarik apenas zegoela. Bai, hola da. Ni gogoratzen dut hasierako guk hasieran esan genuen, bueno, ez ditugu erakusketak egingo hemendik aurrera Eguarte zentroan eta hori izan zen gauza oso polemikoa, bada oso polemikoa, bai. Bomba bat bezala erori zen, ez? Eta ordura arte artistek pentsatzen zutelako eta gaur ere gehienek ere, baina bueno, hasi da kentzen pixka bat hau. Pentsatzen dute gertatu altzaien oberena erakusketa bat izatea da. Eta ez dira konturatzen erakusketak ez duela jaten ematen lehen esan duzun bezala, baizik eta aurretik duzun prozesu hori guztia bermatua izatea, ez? Egonaldiak, bekak... Edo lan batean bihurtzea, ez? Eta, bueno, pues, adibidez materialak adibidez erosi beharrez izatea, edo nola baiteko laguntza izatea, baina zu lanean egon alizatea urte osoa, ez bakarrik erakusketako momentu horretan, ez? Bai, eta gauzak oso ongi egin dituzue, gure uste apalean edo arroan, besteak beste azkenaldian gauza bat gertatu zaigulako eta izan da elkarrizketa sortzaile bat edo artista bat elkarrizketatu dugun aldiro hemen Txapa aldizkarian hemendik pasatua zela. Hemen egonaldia egina zuen edo hemengo diru laguntza jasoa zuen Arantza Santestebanek konparaziora edo Martintxo Etxaurik edo Edoi Etxartek atera berri du liburu bat eta horrekin lotuta ikusentzunezko proiektu bat eta hori hemengo diru laguntzarekin egiten ari dira. Beraz, ari zaretela. Bai, bueno, gauza pilota egiten ditugu, benetan gauza asko egiten ditugu, orduan diru laguntza asko eta ezberdinak ditugu, formakuntzak ere asko, programa ezberdinak, baina baita ikusi dut artista asko elkarrizketatu dituzuela eta karo azkenean. Bai, orain gora etortzen ari zitzaidan, Txilmafiakoak ere bai, eta Txilmafiakoak ez dira hemen egon, bueno, baina bere festa baten antolatzailetzat jo duten, ez dugu sanen nork, baina antolatzailetzat jo duten pertsona, sonsisten bat zeramalako kaletik, eta bueno, isunen bai. Bat jarri zioten, hemen ibilia da, baina bai, gehiagotan, bizikletekin, loturiko, performantzeekin, eta DJ Reine, jauna. Bai, askotan, eta... Oso jende interesgarria dena. Bai, jende horrekin guztiarekin lan egiten dugu azken finean, eta beraie gurekin, bueno, gu ere komunitatekoak gara azken finean, ez? Bi artista ditugu taldean, eta horrek ere ate asko ireki dizkigu, eta ate asko ireki ditu uarte zentroan barnean sartzeko artistak, bai? Eta, bueno, esaten ari ginen ez da, Nafarroan ekosistemarik etzegoela, sortzen hasi zaretela, Euskal Herrian oro har ekosistema egokirik bada, gora datozkit, ez dakit zentro honen filosofiarekin nola egiteko antza eduki dezaketen, ez dakit Tabakalera edo Biluarte bezalako ekimenak edo zentroak espazioak. Bai, igual, bueno, zentro horiek oso zentralak dira, bai? Erdigune batean kokatuak daude Donostia, zentro-zentroan dago, eta Bilbo baita. Baina bai olakoa nahitasun bat sentitzen dugula jena, ze baitarean egiten dituzte erresidentziak eta artistendako errekurtsoak eskaini.
kudeatketa aldetik igual ezberdinagoak gara, haiek dira instituzio la, erakunde oso errekonozituak. Hemen Nafarroan oraindik ez da egin apostu oso bat, ez? Iruditua Tabakalera mentzat diru gehiago darabiltela. Anegoket izan nahi zen baino gehiagotan. Eta sumatzen da, hola, besterako jario bat. Bai, nako posta sumat, bai. Eta jende asko plan egiten du Tabakaleran, jende asko. Eta Bilbao arten, igual ez da inbesteko ekipo handia, ez lantalde handia, baina bai errekurtsoen aldetik, eta bueno, claro, fakultate bat dutela ondoan, bai, horrek ere laguntzen du asko, bai, ematen dizkizu ja, zuk eskainiko duzun edozein gauza, seguro, norbait interesatzen zaiola, ez bertako norbait. Bestelako masa kritikoa, ez da? Bai, eta adibidez, bai, kudeaketaren aldetik, igual Dinamoarekin, alako anaitasun gehiago sentitzen dugu, edo Nekatoenearekin, txikitsua direla, baina bai, iparraldeko espazio batekin. Bueno, olako espazio periferiko gehiagorekin lan egiten dugu, hori bai. Bueno, periferian batzuetan, sos gutxiagorekin, emaitza hobeak izaten dira, zait, Arestian musika aipatu dugu, eta balirudik Iruñerrian, alako loraldi bat bizi dugula, Chill Mafiarekin, bueno, Chill Mafia, Thatcher, Broken Brothers, Ibilbedi, asko eta asko aipa genitzak, ez da gitarte munduan antzeko zerbait gertatzen ari den belaunaldi indartsua dator, ez da? Eta periferiak azken finean, ematen dizuna da, ikusezintasun hori, ez? Bizka bat, hola, nola esan baino, ez daituztela foko batekin argitzen eta ez du inork ikusten zuk egiten duzun, orduan akatsak ere egin aldituzu. Horrek ematen du, ez, periferiak. Eta gero gatazka ere bai, eta gatazka oso emankorra izan daiteke. Bai, noski baietz, bai, baino esan nahi nuena da ez du zer ikusirik errekurtso ekonomikoekin, seguraski, bai askatasunarekin. Sorkuntza giro aske batean eman behar da, nahiz eta ekonomikoki ez izan oso. Ikasketen eremuan ere, egin duzu aurrera pausoa, izan ere, gradu ondoko bat, edo master bat sortu duzu, ez da? Bai, kultur sorkuntzari buruzko, bueno, artegarekidearen sorkuntzari buruzko master bat da, eta gorputzak, afektuak eta lurraldean oinarria dituela, iru hanka horiek ditu, eta guretzat oso garrantzitsua da baita ez dela bakarrik, Uarte Zentroko master bat, master propio bat, baizik eta Nafarroko Unibertsitatea eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera direla. Arte Zentroetan masterrak nahiko arruntak dira, baina ja unibertsitate bat sartzen denean eta bi baldin badira ematen dion sakontasuna izugarri. Ego Euskal Herriko masterra. Bai. Bueno, iparraldeko irakasleak ere baditu. Orduan, Euskal Herrikoa. Bai, zera, azken finean, hiru hanketako bat lurraldea da, eta guretzat lurraldea zein den Euskal Herria da, orduan horretan baita. Eta hor, ikusten duzue, atzitxo bezala, eta espero duzue hortik sortu alizatea, konparaziora, artearekin loturiko ikerkuntza Nafarroan. Horixe da, bai, ze Nafarroan ikerkuntza gutxi dago humanitateen arloan, oso gutxi, Nafarroako unibertsitatean besterik ematen da, nik uste, soziologian beste beste bat Nafarroko Unibertsitate Publikoan, baina ez da, eta bueno, baita barkatu magisteritzan, baina artearekin harremana duen ez zer ez dago. Eta garrantzitsua da hemen daukagun ekosistemarentzako ikerketa profesionala izatea. Arte Eder Fakultatea badugu Euskal Herrian, Leioan, Bizkaian, hor bai ekosistema egokia eta ikerkuntzari dagokionez eta gainontzekoari dagokionez, hor Euskal Herrian oroar, izan ere periferian gaude, baina Euskal Herrian. Bai, hola da. Gauza da, Euskal Herriola osotara begiratzen baldin baduzu, nahiko orekatua dago denetarik dugu, ze baditugu periferiako espazio sortzaile hauek, baina baditugu baita Bilbo bezalako hiriburu bat oso potentea dena, Arte Ederretako Museoarekin, Bilbo Arterekin, Azkuna batekin, bai, edo Donostian Tabakalera, baina gauza da, hori ez dela errealitate bat bihurtzen, zergatik Euskal Herri ez dago lako errekonozitua eta hori arazo bat da. Orduan, azken finean mugak ezinbestekoak dira. Modu kulturalean, osotasunan, bai, irakurketa egin daitekela, baina gero adibidez... Administratiboak dira, baina fizikoki ia mugatzen gaituzte. Bai, horixe da, oso efektiboak dira mugu administratiboiek, orduan, adibidez, iparraldearekin master bat egiteko, bueno, master bat, asko zera gauza txikiagoak egiteko, ez, mugaz gaindiko proiektuak egiteko oso zaila da benetan.
Bilbo inguruaz ari ginen, eta Guggenheim ere badute, izan ere orain arte bestelako arte zentro ez mintzatu gara, baina museoak ere badira Euskal Herrian, eta ezagunena mundu zabalean Guggenheim. Zer deritzozu horri? Oso ezaguna dela. Bai, bueno, eredua ba, ez duela zertarako begiratzen arteari, ez bertako arteari, baina ez daren nazioarteko arteari, artea erabiltzen du beste helburu batzuekin. Eta, bueno, nik uste dute alako ereduek, bueno, zakit, sistema ekonomiko honetan beharrezkoak direla, baina sistema gustatzen ez zaigun hori, ba estropozu besterik ez digutela egiten. Gauza horrela, bueno, egin dizut iaia Dani Arizalak bere garaian Euskadi Irratiko gaueko saioan egiten zituen galdera metafisiko horietako bat, edo Asier Etxeberria, beste zentzu batean, sorkuntzaren inguruan, Sautrelan, arteak hartara zer rol jokatu behar du gure gizartean? Bueno, ba, artea izan behar du artea eta kultura, baina bueno, ni artea garaikide mintzatuko naiz beti. Atera behar gaitu olako, bueno, nik uste dut bizigarrela lako homogenitate batean edo jarraikortasun batean, bai? Pentsatzen dugu ezetz, sare sozialen bidez, gaur egungo komunikadeen bidez, ez? Beti gaudela leku batetik bestera saltoka eta informazio pilo bat daukagula, baina egia esan gauza berdina egiten ematen dugu egun osoa. Pantaila bati begira gehienean, bai? Arteak ematen dugu aukera arteak kulturak hortik ateratzeko, bai? Dibertsitatea ikusteko, bai? Gauza ezberdinak egiteko, oso ezberdinak ikusteko, pentsatzeko, sentitzeko, bai? Eta, bueno, gehienetan arteak gorputzak zeharkatzen gaituela, ez? Gorputza jarri behar duzu horretan eta horrek ematen dio horrek jartzen gaitu oso leku politean ikasteko edo gauza berrietan zehar pasatzeko. Eta nik uste hori dela egin beharra, artearen egin beharra, edo artetik guk jaso behar duguna, edo eskatu behar dioguna arteari, ze orokorrean beste goza batzuk direla pentsatzen da bai, edertasuna, zerbait ikustea eta iluminazio bat alako epifania bat jasotzea, edo bai ez, Santa Teresaren, Berniniren eskulturaren pentsatzen nahi naiz, eta horrela sentitu behar garela guztiak artelan bat ikustean, eta ez du zergatik, ez. Nik ikusten dudanean, lehenengo goza, esan jendeari esaten dut, nola, segi ez duzu etxera eraman behar. Ez da txarra, ez. Ez da txarra esaldia. Haizu Guggenheim museoa aipatu dugu, Euskal Herriko ezagunena, zalantza izpiri gabe, eta ez ote dagoen beste muturrean, hemendik hurbil daukagun beste bat, Oteiza museoa, Saiz Oiz arkitektuaren eraikin ikaragarri eder, barrutik ikaragarri eder batean kokatua, baina guziz ez ezaguna. Oso jende gutxi, ez dut gutxi etxin nahi egiten dute lana, zuzeu horri ibilitakoa zara, beharrean, lanean, baina intzat hartu Oteiza ze handia den, ez dute den oso jende gutxi joaten Oteizako edo Oteizaren museora. Bai, nik uste dut ez dela ez ezaguna, ezaguna da. Gertatzen dena jendea zela igotzen araño. Bai, hor mendian dago eta kostatzen du. Azalera handiko saltoki batez arago. Hori da, eta hor dago, azalera handiko saltoki hori nik uste dut hor egiten duena da sare bat bezala jendeak harrapatzen du, ez? Eta ez dira iristen Oteiza museora. Ez, egia esan, jende gutxi joaten dela, ez dakite, zenbakia zintzu diren, baina seguraski jende gutxi joaten dela irudituko zilitza iguke, baina nik uste dut museo baten egin beharra zabakarri jendearen gana urbiltzea edo jendea urbiltzeara edo jendea bertan hartzea, ez? Beste helburu batzuk behar ditu izan, eta adibidez, Oteizak utzi zituen artelan guztiak, adibidez, horren kontserbazioa egitea da, bai? Horretan ematen dute aurrekontu guztia gehien, osea aurrekontu gehiena, ez? Kontserbazioan, ze badakigu Oteizaren eskulturak nolakoak diren, bai? Kortxo batekin eginda, edo alambre batekin eginda, edo klarion batekin eginda, orduan hori kontserbatzea oso zaila da. Koinatu, bueno, deno gara koinatu edo gehieno gara koinatu, beraz, koinatu janzkera edo mozorroa jantziko dut, eta esanen dizut, Oteizaren museoan lan egin duzun horri, galdera eginen dizut, denek egite dutena. Baina zergatik ez dituzte maketa horietatik abiatuta, tamaina handiko eskulturak edo zeak egiten behingoz. Bueno, ba, begira, Oteizaren balio handiena hori zen, ez?
etengaben txaioan zegoela bera. Eta esperimentuan, bai, ni lehen aipatu dudan hemen zuzendaritza kolegiatu hau egiten, egunero esperimentu batean gaudela, bat oizak gauza bere egiten zuen bere eskulturekin. Etzen gero ahonditan egiteko, baizik eta pieza bakoitza balorea dauka horregatik, ez? Prozesuaren momentu bat irudikatzen duelako, bai? Eta horretarako dira. Koinatuarena egin eta gero, galdera serioagoa. Asmatu altzuen Jorge Oteiza Handiak bere museoa Nafarroara bideratuz? Bai, bai. Bueno, niretzat bai, hemen ondoan daukat. Iruditzen zait, asmatzea bere ikuspuntutik auskalo, eh? Berari galdetu beharko genioke. Bere garaian, Eusko Jaurlaritzan, EAJ-ko kudeatzailekin etzuen deus nahi, baina autua egin zuen Miguel Sanzen gobernuaren alde, eta egon ziren arazoak, egon ziren patronatuan, denbora luzean, proiektuarekin zer eginen zen, zer egin eginen, eta horrein, ez dute dagoen bazterrean, ez dakit ba. Bueno, bazterrean. Oteizaren lana ez da inoiz zentrala izan, eh? Osea, beti bere lana eta bere bizitzeko modua eta bere lan egiteko modua beti marginetan kokatzen da baita, eh? Orduan, ez dut imaginatzen bere lana ezakite alako leku bisitatu batean ezakite, Guggenheimen adibidez, ez dut imaginatzen. Baina gauza da, beti zaila dela. Paseo berrian, bai. Donostia. Ez da, ez. Ez paseo berrian dio, badute bat. Bai, badute, baina eskutu. Txigida, Oteiza, Barren Etxea. Museo osoa, nik uste dut oso ongi dagoela hemen. Baina egon ziteken ere ezakit azpirotzen edo ezakit non, eh? Gauza da, alako legatu bat egitea oso zaila dela beti. Bai, ze artistaren interesa, ondorengoen interesak, administrazioaren interesak, komunitate artistikoaren interesak, denak batzea, nik uste dut ezinezkoa dela. Orduan egiten da beti aldena, aldena. Elkarrizketa hauetan ez dago errealizatzaile bat, ez daukagu pinganillorik, baina bagenu, oraintxe esanen zidaten, Joa Cruz, aztu zaitu du galdetzea, lau emakumeari direla zuzendaritza kolegiatu batean, eta hor, genero irakurketarik egin daitekeen, arra nahi baita, iruditzen zait, alako zentro bat kudeatzeko oso modu ederra, kasualitatea da, lau emakumezkoak izatea. Ez da, ez, ez. Ez da zorizkoa, gure kasuan oso ongi moldatuko ginela pentsatzen genuen, baina uste dut garrantzitsua zela baita museoko zuzendari gizon, heteroseksual, 40 urteko zuri hori ordezkatzen, garrantzitsua zen emakume bat egotea eta zergatik ez lau. Niri ez zait kasualitatea iruditzen inondik inora. Eta zuzendaritza kolegiatu hori, noizarte, lehen okerrezpan aiz esan duzu gutxinez urtebete geratzen zaizuela. Bai, 22ko abuztura arte egongo gara, edo gure konkurtsa horretarako zen, ez? Lau urte ziren, gero luzatu alziren beste bi, luzatu dizkigute, eta 22ko abuztuan bukatuko da epe hori. Eta orduan berriro aterako da zuzendaritzarako konkurtsoa. Ederki, zorte hon, lehiak eta horretan, eta bitartean guk segituko dugu gozatzen zuen lanarekin eta zuen artistak elkarrizketatzen. Berriz diot, kasualidadea izan da, esan edo, ez dugu hartu katalogoa nolait esateko da, bueno, nola bilemen. Gertatu zaigu jende interesgarriaren gan pentsatuta, guziak emendik igarotakoa direla. Asko pozen naiz orduan, asko pozen naiz. Bai, ederki, oso ongi. Sarri arte oskia. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun. Entzun.